Kaixo, atazta honetan eskatzen zaidana da ikastetxeko plataforma baten txertatzea sortu ditudan baliabideak. Nire kasuan ez nago ikastetxe batean, beraz ez dut plataforma batetara akzesorik. Aldiz, ikastetxe batean baldin banegoke Moodlea erabiliko nuke zalantzarik gabe horretarako. Plataforma oso egokia iruditzen zaidalako eta aukera asko ematen dituelako. Nire kasuan, oraingo honetan planteatzen dizuedana da, ez iraul webgunean txertatu ditut sortutako baliabideak. Hori delako, lan prestakuntza eta orientabideko ikasgairako sortu dugun web ataria. Kasu honetan, sortutako baliabideak ataletan daude, jarrita, eta ikusten dezuenez, gizarte segurantza landu dugu, eta gizarte segurantza atalean daude, aurkezpen infografia bat, aurkezpen PPT bat, gero azpiataletako bideoak, eta bideoiek Edpuzzle galderekin txertatuta, baik eta kajutak. Kasu honetan, esan genuen, jarduera hauek egiteko eta Edpuzzle egiteko bideo gida bat sortu nuela. Eta hori nola erabilin ikus dezakezue nola jarri dudan. Bai? Bideo gida. Edpuzzle aplikazioaren bidez, bideo gida. Eta gero bideo hau irisgarria izan zedin, azpitituluak jarri dizkiot. Eta orduan, eziraul.eus webgunean nola erabilin jarri dut bideo gida azpitituluekin. Bai? Bestalde, jarduera batzuk sortu ditugu eziraulen barnean, eta atal honi dagozkion jarduerak, baliabideak jardueretan jarrita daude. Joaten baldin bagara, 7. atalera, gizarte segurantzara, hemen daude galdetegiak daude jarrita nire Gmail kontuan, bai, formularioetan, eta hemen klikatuta joango gara galdetegi horietara. Eta eskatu zitzaigun baita ere ikastaro honetan edukietan sakontzeko, sortzeko tresna bat, ezta? Eta kasu honetan Geniali bat galde erantzunen jolas modura Geniali bat sortu nuen, eta ikusten dezuenez, hemen dago, ordaindutako baimen berriak, eta hau izango litzateke, gizarte segurantzako prestazio gaian, oinarrizko edukiez gain, eduki horiek sakontzeko, bai? Orduan, gero, aipatu jardueretan, baita ere, esan nuen, erabiliko genuela ikaslekin, lepoka jolasa, eta hemen daude, tarleroa, eta galdez erantzunen liburuxka. Guzti-guztia, ez iraulen jarrita dago. Eta kasu honetan, plataforma hau erabiliko nuke, ikasleekin partekatzeko modu asinkrono batean. Honek ez du bideratzen modu sinkronoan lan egitea. Horretarako, erabili beharko nituzke beste tresna batzuk. Adibidez, aurreko atazan aipatu dudana Telegrama, eta Telegramek baita ere aukera ematen du Telegram kanal bat egitekoa. Eta zuzeneko emisio bat egin nezake modu sinkronoan ikaslekin egoteko, edo, lehen aipatu dudan bezala, mezu bidez komunikatu. Hau da kontatu nahi nizuena, beraz eskerrik asko, aurren arte.